Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin, etorri zatelako. Nerekin Jokin Perona, Ogasuneko zuzendaile, eta ni neu saiatuko gea esplikatzen, aurkezten eta pixkat mai gaineratzen martxan jarri berri deun ekimen bat. Eta hau da, fiskalitatea berritzeko ideiak edo ideian lehiaketa bat fiskalidadien aurrea pausuek emateko. Bere izaeran, ekimen nahiko erraza, esan nahi dut, ez deu beste munduko gauza bat egiten, baina nik uste dut pixkat pentsatzen azte magea eta fonduen badaukela aurrera pausu bat. Legealdi hasieratik nabarmendu nahi izan deu eta esan izan deu gizarte garatu bat izan nahi badeu, Gipuzkoekin gizarte garatu bat egin nahi badeu, danok kontzientzia hartu behar deula eta danok parte hartu behar deula gure ongizate maila sostengatzen dituen zerbitziotan. Hortako, ekimen ezberdinek eta pausu ezberdinek egin ditugu eta unibertsitateetan izan gea, kontzientziazio aldetik, bai alde batetik unibertsitateko ikasliekin eta baita ere ja urte batzuk martxan dao ikasle DBH lauko ikasliekin. Ekimen ezberdinek orokorrien pixkat atiek zabaldu eta gure pixkat aurrea behira ikusten ditugun erronka hauek elkarlanien lantzeko garbi daukeun idea hori pixkat konpartitzeko, ezta? Esaten dugu, etorkizuna eraikiz, eta esaten dugu jartzen ditugun proiektuek gaineko garrantzi daukela nola egin nahi ditugun eta nola landu nahi ditugun. Eta hori garbi daukegu elkarlanien izan behar dula, gizartiekin batea egin behar ditugula eta gizarteko eragile nagusienakin. Eta ekimen honekin, baitare nahi deuna da talentu erakarri, ideiak erakarri, eta pixkat baitare aurrepausu bat eman, bai fiskalidadeko eta orokorrien gure etorkizunan inguruen dauzkeun gai garrantzitsu danak elkarlanien landu behar ditugula. Eta horreatik, oain Ogasuneko zuzendaiek detailek emango dituen ekimen honen bitartez, egin nahi deuna da talentu hori irakarri, elkarlanien ideia berriek, ikuspuntu berriek eta hausnarketa berriek martxan jarri, eta orokorrien egingo dugu gizarte osoa egiten dugu gonbidapena, baina baita ere eragile garrantzitsu batzukin jarri dugu abia puntu eta konkretuki ekimen honen inguruen bi Gipuzkoa, unibertsitate eta zentru teknologikoekin hitzein da daukeu eta ekimen hau alkarrekin egingo dugu. Beraz, esaten nuen bezala, bere izaeran, seguru aski lehiaketa bada, eta horrekin ez gea, beste munduko gauza berri bat ateatzen, baina nik uste dut fondue, hau da, lehiaketa hau zertako dan, hor bai daola aurrea pausu bat, eta hor bai daola irekiera bat, danon artien fiskalidade eta danon artien gizarte garatu bat egin ahal izateko. Beraz, besterik gabe, nahi batzu da erderaz egingoet sarrera txiki bat, bizkat txipe aldatzen eta nien. Decía que desde el principio de la legislatura hemos puesto encima de la mesa la importancia de establecer los esquemas de financiación de los servicios que sostienen nuestro bienestar social. De hacerlo y de concienciar a la gente de la importancia de la participación en esa financiación. Para ello hay iniciativas que tenemos en marcha, como es el de los cursos en torno a la educación en el cuarto curso de ESO, y también en la universidad, habiendo hecho ya presentaciones y jornadas en la Universidad de Deusto y en la Universidad Pública del País Vasco, en el primer semestre del año, y en el segundo semestre vamos a hacer con la Universidad de Mondragón y Tecnum, Universidad de Navarra. Esta iniciativa lo que tiene como objetivo es, por una parte, la concienciación, como decía, pero también el establecer trabajo
es decir, líneas de trabajo y la conciencia de que tenemos que trabajar nuestros retos de futuro en red, es decir, en colaboración. Solemos decir que tan importante es el cómo hacemos las cosas como qué proyectos ponemos en marcha. Y en este caso, con esta iniciativa, lo que queremos es atraer talento al servicio público, atraer talento a la fiscalidad, porque sin duda es una de las bases a través de la cual podremos financiar nuestros proyectos de futuro y nuestro bienestar social. En esta iniciativa en concreto contamos con la colaboración de BIC Guipúzcoa, las universidades y los centros tecnológicos, y sin duda en esta colaboración seremos capaces de afrontar los retos del futuro que tenemos por delante. Sin más, le cedo la palabra a Joaquín Perona para comentar en más detalle la iniciativa, el esquema y las condiciones de la misma. Eskerrik asko, Javier, egunon denoi. Gure partetik orain jorratuko ditugu gaiak izango dira ideien fiskalitatea berritzaile hontan abian jarri dugun lehiaketa honen aldagi nagusienak edo zaiborri nagusienak komentatuko ditut. Azken finen, helburu nagusiena da gizarteratzea eta gizartearen parte hartzea lortzea fiskalitatean inguruan sortzen diren hausnarketa nagusienetan. Hausnarketa horien barrenean 3 esparru nagusi identifikatu ditugu, ahalik eta zabalen usten saiatu gara, baina bai 3 gai zehatz jarri ditugu mahai gainean. Lehenengo izango litzateke sensibilizazioa eta jokabide arduratsu batek zein ondorio dauzkan ongizate mailarengan. Hori da lehenengo gaia. Askotan, eta diputatuak aipatu duen bezala, herrialde aurreratuenetara begiratzen dugu, joera hori daukagu, ikusi ezagun sensibilizazioen inguruan zer egiteko daukagun edo zer posibilitatea dauzkagun eta aukera guk etxe barrenean jorratzeko. Bigarrengo gaia izango litzateke, alde batetik ogasunak eta aldundiak duen informazio hori nola helarazi eraginkorrago batean biztanlegora, eta baita ere nola egin genezakeen aitortzaileek eta pertsona fisiko eta juridiko guztiek beraien betebehar fiskalak errazago batean betetzeko. Hor, aurrera pausoak ematen ari gara errenta proposamenetan eta aldundiak eskaintzen dituen arlo ezberdinetan, baina bai nahi dugu gizarteari begirada bat eman eta entzun zer gehiago egin genezakeen benetan are eta efizienteago eta eraginkorrago izateko eta laguntzeko eta errazago izan dadin benetan betebehar fiskalak betetzeko. Hori izango litzateke bigarren arloa. Eta hirugarrena doakio iruzur fiskalaren lehiari begirada bat emateko helburuarekin. Hau da, zer egin daiteke benetan iruzur fiskala saihesteko eta ekiditeko, bai teknikoki eta bai beste ikuspuntu batetikan. Beraz, 3 esparru nagusienak hauek izango lirateke. Alde batetik sensibilizazioa, informazioa eta betebehar fiskalak errazteko aukerak aztertzea, eta hirugarrena zuzenean iruzur fiskalaren aurkako ideiak jasotzea. Kasu honetan, ideien lehiaketa honetan, zabaldurik dago Gipuzkoan helbidatuta dauden pertsona fisiko guztiei. Hau da, ekimen hau diputatuak aipatu duen bezala, unibertsitateekin, zentro teknologikoekin eta gure jabetza edo gure instrumentu bat den BIC Gipuzkoarekin landutakoa da, baina ez dago zuzenduta bakarrik ikasleei edo eta zientifikoei. Ez, hau zuzenduta dago Gipuzkoako biztanle guztiei. Eta guztiei da jubilatuei, lanean dihardutenei, eta esparru desberdinetan daudenei. Izan leike, soziologo batek ideia ikusgarri bat eduki dezake, adibidez, zergatik dagoen jokabide bat iruzurra egiteko, eta horren ondorioz, azterketa horren ondorioz, lortu genezake benetan, 3. helburu horrei ekimen bat abian jartzeko. Beraz, ez dago mugatuta arlo zehaz bateri, baizik eta gure helburua zabaltzea, eta baita ere, ikaslego bat baldin badukagu kanpoan egon dena, eta benetan ikusi dituenak ekimen batzuk interesgarriak izan daitezkeenak hemen abian jartzeko, benetan ekarri ditzatela eta proposatu dezatela zer izan daiteken benetan interesgarria guk ere
aurrera pauso bat eman dezagun arlo horretan. Beraz, aurreneko esparru nagusiena helburua alorrak eta zein zuzenduta dagoen. Zer eskaintzen den? Bueno, hemen bi arlo esan genezake, alde batetik gai sarien gaia egongo litzateke eta bigarren arlo bat benetan implementazioaren gai bat egongo litzateke. Sarien inguruan oinarrietan jarrita daude, lehenengo saria dauzka, kantitate ekonomiko bat 1.500 eurokoa eta baita ere MacBook Air ordenagailu bat, baina eta bigarren sari bat 750 euro eta iPhone 7 bat. Baina alrorik garrantzitsuena da guk trebakuntzaletik edo ideia tekniko baldin bada edo beste esparru batekoa saiatuko garela benetan hori implementatzen eta zentzu horretan nondik datorren ikusita erabiliko ditugu bi Gipuzkoaren instrumentuak edo beste trebatzaile batzun instrumentuak benetan trebakuntza horrekin aurrera eman dadin ideia edo proposamen hori. Aurkezpena Ogasuneko web horrian egin daiteke, hor daude eranskinak eta bete beharrak zeintzu diren argi adierazten dutenak, eta azkenengo galdera izango litzateke nola egingo den hautaketa edo ebaluazioa ideien gai honi. Hor bi esparru daude, alde batetikan hautaketa batzorde bat antolatu dugu, aipatu zain ari garen bezala batzorde horretan lurraldeko bi zentro teknologikoak parte hartuko dute, 4 unibertsitateek, Mondragon Unibertsitateak, Teknumek, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Deustuko Unibertsitateko ordezkariek parte hartuko dute, eta etxe honetako beste ordezkari batzuk kontu hartzailea, ikuskaritza, sustapen ekonomikoko pertsonaren bat ere egongo da, eta Ogasun bertakoa ere bai. Beraz, talde multidisziplinar bat osatzen saiatu gara, kanpoko ikuspegia ere ekarri dezaketena, eta esperientzia daukatena esparru honetan. Ebaluaketaren inguruan, 4 aldagi nagusi edukiko ditugu ebaluatzeko ideia hauek. 130 sormena, originaltasuna eta berrikuntza mailan izango da. Bigarrengo alorra, beste 130 ideia gauzatzeko bideragarritasuna eta kostaletikan efizientena izan daitekena, hau da, ia 3 bat zuzenuta dago benetan implementaziora. 125 gizartearenganako inpaktua, hau da, zein ondorio izan dezake sensibilizazio hortan edo benetan jokabide arduratsu hori bultzatzeko aldaketa lortzeko, eta azkenengo 1,5 izango da aurkezpenaren kalitatearen maila izango da. Beraz, hau dira ideia eta lehiketa honen aldagai nagusienak, nik amaitu nahiko nuke eskertza bat emanez parte honetan hartu den etxeko taldeari eta baita ere kanpoko eragilei, bi Gipuzkoari unibertsitatei eta bai zentro teknologikoei, benetan ekimen oso interesgarria delako guretzako, ilusio handia dukagulako, eta beraien aldetikan parte hartzea benetan oso borondatetsua izaten ari da. Azkenik, epe aldetikan, gaur Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da ideien lahiketa hau, urrengo hilabeteko urriak 27 arte edukiko dute herritarrek beraien ideiak proposatzeko aukera, eta gero batzordeak aztertu ondoren ideia desberdinak, abenduan zehar egingo dugu sarien banaketa. Beraz, gure helburua da aurten bertan ideiak jasotzea, aztertzea eta edukitzea, eta hortik aurrera ikusiko genuke benetan urrengo urtean mahai gainean jartzeko gai garen edo ez. Nire partetik, besterik ez, Javier, zure diz. Eskerrik asko. Esan da bezala 3 helburu. Sensibilizazio aldetik, informazio aldetik, hau da gizarteak benetan barneratzea, askotan bidatzen ditugun informazio pilak, eta baita ere iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Askotan, jasotzen ditugu komentarioak, proposamenak, hau inbertzen duteke, zergatik ez dezute bestelako egiten, nik uste dut seguru danok jaso ditugula eta buruan izan ditugula bueltaka, edo beste teknologi batzuke inoiz ekarri izan dizkigu iruzurraren aurkako borrokan implementatzeko.
Bueno, ekimen honekin egin nahi deuna da bide bat ireki, benetan bide bat ireki profesionaltasunez eta seriotasunez aztertzeko, aurkezteko eta aurkezten duenak jakiteko baita ere, inoiz dudarik izan badu, bere ekimenak oso ongi etorriak izango direla eta guk benetan aurrera egingo dugula ekimen horiekin. Beraz, lehen esaten nuen bezala, lehiaketa bada, bere izaeran nahiko simplea izaeraz, baina benetan trasladatu nahi nukena da leiho bat irekitzen deula. Leiho bat irekitzen deula administrazioan benetan hausnarketa horiek, ideia horiek eta aportazio horiek jasotzeko, eta benetan leiho bat irekitzen degula, esku bat luzatzen degula, elkarlanean lan egiteko, elkarlanean proiektuak garatzeko. Eta besterik gabe, hemendik aurrera, zuen galderantzako, zuen eskura. Egunon, herri aurreratuak aipatu dituzue, horietan egiten dalako lehiaketarik, hortik hartu duzu ideia? Bueno, ideia etorri da, etxe barrenen baduzkagu talde ezberdinak eta esnorketa ezberdinak egiten ditugu. Proiektu ezberdinak dauzkagu martxan, eta baita ere herrialde ezberdinekin hizketan ari gara proiektu hori gauzatzeko. Kutxa registratzen proiektua da bat, Big Data da beste proiektu bat, orduan, elkarrizketa horietan, beti ere, hango beste herrialdeko teknikoekin jorratutako elkarrizketetan sortzen diren gaietako bat, hauxe izan diteke, ez? Eta zentzu hortan, kontestu hortan txertatuko nukenik ideia hau. Bueno, estamos ultimando ya los textos, compartiendo y ultimando los textos de las medidas tributarias, con lo cual, yo creo que ya en breve podremos presentarlo. Desde luego, el trabajo está ya prácticamente hecho. Y ahora que han subido la recaudación, ¿han pensado en renunciar a la idea de subir el impuesto de sociedades? Bueno, nunca ha habido encima de la mesa la idea de subir el impuesto de sociedades. De hecho, siempre nosotros estamos en un 28, a lo mejor se refiere a bajarlo, porque hubo algunos comentarios en torno a ello. Nosotros hemos hecho el análisis teniendo en cuenta todos los impuestos y viendo un poco las necesidades que tenemos a la hora de financiarnos en nuestros servicios y a la hora de no perder competitividad como empresas. Yo hablaría de unas medidas tributarias equilibradas que trata de valorizar las dos cosas. Bueno, por supuesto hemos analizado todos los escenarios, analizando tanto el impacto a nivel de recaudación como también el impacto a nivel de competitividad y necesidad de las empresas. Por tanto, esos ingredientes sin duda están ahí, están presentes y a partir de ahí lo que hemos hecho es, no solo con el impuesto de sociedades, sino también en general con el resto de los tributos, hacer un ejercicio pensando en el largo plazo. Y como decía, yo creo que en breve, muy en breve, podremos compartirlo y detallarlo punto por punto, tributo por tributo. Alkarrekin lan egiteko. Eskerrik asko eta hurrengo arte.